penalizatua izateko lasterketa honetan. Beraz, osagai guztiak baditugu Aloñako 20. urte horren honi hasiera emateko. Osagarri guztia ditugu, korralilora lasterkariak, mesedez, minutu bat duzue korralilora sartzeko, udaletxe atzetikan sartu beharra dago, beste kaldetikan mesedez, lehen bailen, lasterkari guztia sartzen diren. Lasterkariok, korralillora mesedez. Atención corredores, al corralillo por favor. Queremos dar la salida a las 9:30 en punto. Saria irteera bederatziak eta erdi puntual eman ahal izateko lasterkari guztiak korralilloan behar ditugu. Lasterkariok hurbildu irteera gune honetara. Zatozte honera. Lasterkariak mesedez korralioan behar duzue izan dagoeneko eta omenaldiari ekingo diogu. Zatozte helmugako zubipe honetara. Segi aurrera mesedez, zubipera. Segi aurrera. Omenaldi bat izango da orain Asier Sagastizabal Sagasen omenez, duela gutxi zendu zen, eta Aloñako igoerako kide, antolatzaile eta bultzatzaileetako bat. Beraz, omenaldiari ekin ahal izateko lasterkariak hemen zubipera zatozte. Zubipera zatozte. Barkatu, zatozte oneraino, mesedez, lasterkariok. Zatozte zubipera. Ezinbesteko materiala sira edo gorrodun txamarra da. Es indispensable llevar sira o una cazadora con gorro. Esan bezala, kresterioa eta arkaitz gune guztiak oso irristakor daude. Todo el cresterío y las zonas con roca están muy resbaladizas, tened cuidado. Zatozte mesedez, dagoeneko 7 minutu falta dira lasterketari ekiteko, baino aurrez omenaldia. Sagas zen Aloñako kide, antolakuntza eta bultzatzaile, sutsuari omenaldi xume bat egingo diogu hemen irteera puntu honetan. Lasterkari favorituak hemen muturrean ikusten ditut. Brooks etxeko Ainara Uribarri, Brooks etxeko
Gontzal Murgoitu ere bai, Oiana Kortazar, beraz hemen, mutur-muturrean, lasterketa honetako favorituak. Irati Azkargortare Domusa teknikeko lasterkaria hemen dago. Ea ba, lasterkariok, 5 pausa aurrera, mesedez, zatozte, omenaldiari ekiteko, etorri aurrerago, mesedez. Etorri aurrerago, hori da. Isiltasuna, mesedez, isiltasuna. Jarri hor erdian arit. Sagasen oso lagun min eta bere apostura batekin hemen parte hartuko duna. Isiltasuna eta ekin egingo diogu. Isiltasuna, mesedez. Lore sortak, familiari, txalo bero bat. Bueno ba, omenaldia bukatuta. Eskerrik asko dantzari eta txistulariei omenaldian parte hartearen eta
Dagoeneko, 2 minutu falta dira lasterketari ekiteko, lasterkariok, kontuz, mucho ojo en el cresterío. La roca está muy resbaladiza, adi lasterkariok, kresterioan, arkaitza oso irristakor baitago. Minutu bat, Walter Becerra, 6 aldiz irabazita, sextuple campeón de esta carrera. Egunon, hoy vamos a por la 7ª, fijo, no fallo, hoy no fallo aquí. Es broma, esto es broma, era todos los factoriales a los cabrones que salgan con ganas, ¿no? Tú vas a salir con el demonio, Sí, vamos a ver qué tal hoy, si salimos vivos aquí de este barrio y de las piedras, contentos. Pero ahí ya le dejamos esto para que ganen. Yo ya he ganado 6, le toca a ellos ganar ahora, ¿no? Muy bien, muchas gracias, Walter, y suerte. Bueno, muchas gracias, Terry. Venga, lasterketa. ¡Espartanos! Preparad el desayuno y alimentaos bien, porque esta noche cenaremos en el infierno. Beelzebub, Asmodeus, Satanás, Lucifer. Adi lasterkariok. Bost, lau, hiru, bi, bat, aurrera! Lasterketan. Gogoratu, streaming bidez jarraitzeko bidea izango dela lasterketa. Streaming bidez lasterketa jarraitzeko bidea izango da. Amardardietan aloina txiki izango da. Goizeko amardardietan aloina txiki. Aloina txikin parte hartu alizateko orrialdeko QR bidez deskargatu eta izena eman daiteke.
Lehenengo lasterkari hori uste dut, korrika egiteko itxuriagatik Aitorria Juria dela, esango nuke. Ea dortsala ikusita esaterik edo konfirmatzeri daukagu, baino korrika egiteko itxuria esango nuke Aitorria Juria dela. Gogoratu, lehenengo paso klabea Urtiagainenen izango dutela eta Urtiagainen 4. kilometroa beteko dutela. Orain lasterkariak Arregi nekazaletxe ingurura doaz eta nekazaletxetik barrena dagoeneko ja pistan sartuko dira. Gogoratu, goizeko 10 dardietan aloina txiki izango dugula. Horretarako, izen ematea, karteletan QR-a deskargatuta. Bai, konfirmatuta, lehenengo lasterkari hori Aitorra Juria da, Otxandixotarra. Aitorra Juriak badaki hemen zer den irabaztea, bi aldiz irabazi baitu lasterketa hau, Aloñako igoera hau. Eta momentuz B parte honetan ez dago arazorik irudiak partekatzeko, ea nola moldatzen garen hor gorkaldera iristen direnean. Eta momentu honetan Aloña txikiko lasterkariak bere izena ematen, bere izena edo dortsala hartzen. Beno, lehenengo puntu kilometriko neurritan hartutakoa, Urtiagainen 4. kilometroko paso hori emango dugu, behintzet gutxienez nortzuk pasa diren, muturrean, badirudi Aitorra Juria dijoa lehenengo metro batzuk hartuta, Aitorra Juria Otxandixoarra da eta Aloñako igoera bitan irabazi du. Badaki zer den foruen plaza honetan eskuak jasotzea. Gustatzen zaidan besoak zabalik, aizea zalean adrenalina zainetan.
zuzenki esan zuen pentsatu zazue ondo arauak hautsi baino lehen zuzena okerra zuzen hemen ez da inor libratzen noizean behin besoak zabalik haizea zalean adrenalina zainetan jakin bazenu zure bihurri artegi hori zenbat gustatzen zaidan besoak zabalik haizea zalean adrenalina zainetan iotza gidari dugunok ez dugu inoiz iparro ratzik eskutan zesuzko errobera Kontutan izan lehenengo lasterkaria 11:30 buelta horretan izango dugula hemen Foruen plaza honetan. Ondobidean sari banaketa ordubiak 4 gutxi aldera izango da eta sari banaketa egin ostean beste omenaldi bat sagasi beste omenaldi bat jarraian izango da. Beraz ordubiak 4 gutxitan ea ondobidean sari banaketari ekiterik badaukagun. 10:00 Aloña txiki, hau da, Aloñako igoeraren etorkizuna. Aloñako igoera honetan parte hartzen jarraitzeko etorkizuna 10:00 hemen ere bai, zuen plaza honetan. Eta horrelako lasterketa bat, babesleri gabe ezin izango litzateke antolatu, babesle gisa aurten Oñati, Dabilen herria, Fagor Profesional, Joko, Ulma, Arrikrutz Klobak, Lana, Zerbimek, Rural Kutxa, Soraluze Hotela, Goi, Eguzkialde Enbalajeak, Mendiaraiz Galdaragaritza, Muñoz Margoak, Argi Elektrizitatea, Gipuzkoako Foru Aldundia, Salomon, Amets eta Oñati Tabernak, Zutik Fisioterapia, Txomin Zubeldia Banatzailea, Jesus Odriozola Arategia, Sustrai Fruta Denda, Insaluz, Zurich Aseguruak, Amets Berezao, Ford eta Opel Banatzailea, Raos Resoler, hauek arrasaten bigarren aukera bat ematen die zola berria jarriaz, Bizipoz Kafetegia, eta Kimu eta Urtsin Lora Denda, hauesek aurtengo babesle eta laguntzaileak. Sartu eredu, sekula taberna tardu txikiak etxepe da gure txia, urtuak beti ordaindu, gaba gure eremu, seinale batemu nire burua, beti dauela galdezka. Zenbat laguntzez ez zenbat gau, zenbat negatzez ez zenbat min, zenbat malko de gratis, zenbat dien ez dakitz, zenbat laguntzez ez zenbat gau, zenbat negatzez ez zenbat min, zenbat malko de gratis, zenbatetan. Ibilizaren iratzetik eta zenbatetan ibilina zure bila zenbat laguntzez ez zenbat gau zenbat marko de gratis zenbat laguntzez ez zenbat gau zenbat negatzez ez zenbat zenbatetan ibilizaren iratzetik eta zenbatetan ibilina zure bila ez dakin nire bila zazen zure begisek jazti oso klaruek oso klaru ez ez dakin nire bila zazen zure begisek jazti oso klaruek oso
klaru ez. Eta zer, gauzain beste realitate. Ez da ezer, nosbaiten eskertuko te, baina ni normal hartuko ze, ez aidazu zen, ez daki plegin ala bingo serioa zen, bizitza honek, mozuan jokozte. Baina ni normal hartuko ze, ez aidazu zen, ez daki plegin ala bingo serioa zen, bizitza honek, mozuan jokozte. Nire itzazora itzuli nahi. Aloina txikiriekin aurretik, ea urteagaingo pasoa lortzerik dugun, urteagaingo pasoa, hemendik 7 minututara iragartzen dut, 22 minutu inguruan pasako dira urteagainetik lehenengo lasterkariak. Gogoratu, azken irudietan ikusi bezala, Aitor Ajuria Otxandixotarra zindoan lehenengo lasterkari metro batzuk hartuta taldeari. Aurten favoritoen artean 363 dortxala Jan Magarit Salomon taldeko lasterkari Bartzelonarra da, 12. dortxalarekin Diego Menendez, 362arekin Gontzal Murgoitio, 4arekin Walter Becerra, 7arekin aurreneko zijoan lasterkari hori Aitor Ajuria, 6arekin Imanol Goñi, 10arekin Anartz Artola, 25arekin Mikel Zabalegi, eta 122 eta 124arekin Etxabe Anaiak, Jokin eta Beñat. Hori gizakumei dagokienean eta emakumezkoetan azkenean ez dakit konfirmatzerik lortuko dudan Nuria Llanso Salomon taldekoa atzo hemen zan, Oñatin zan, baina antza danez gau txarra pasa eta botaka ibili omen da Bielrafol Salomon taldeko hautatzailearen adierazpenetan. Ez dut uste irten denik, ez dut ikusi, beraz Nuria Llanso baja izango dela edo izan dela esango nuke. 5 dortxalarekin, 2 aldiz irabazia hemen Elgetatik dator eta bea Oiana Kortazar da. Ordiziatik, Lide Urrestarazu 9 dortxalarekin. 354arekin Irati Zubizarreta Euskal Selezioko lasterkaria. 11arekin Irati Azkargorta Domusa Teknik Lana taldeko lasterkaria. 353arekin Oiana Zubillaga Euskal Seleziokoa eta 315arekin lan eder bat egiteko esperantzarekin oñatiar bat Ainara Urribarri Brooks taldeko lasterkariak 315. dortxala darama eta Brooks taldeko elastika. Beraz, herritar batek lan polita egingo duenaren esperantzan, aurrean beharko luke, duela gutxi Ibizan aritu da Espainiako txapelketan, lan txukuna eginez. Beraz, hemen muturrean ikusi nahiko nuke Ainara Uribarri 315. dortxala.
Urtiagaingo imaginak baditugu, Urtiagaingo imagina bai, dagoeneko lasterketan 18 minutu pasa dira, gogoratu Urtiagainen anoa postua izango dutela, likidua soilik, eta 4. kilometroa izango da. 4. kilometroa Urtiagaingo gain horretan, pixkat gogoraraziaz lasterketa Arregi landetxe inguru horretan nola utzi dugun. Arregi landetxe inguru horretan Aitor Ajuria Otxandixotarra zindoan lehenengo lasterkari gisa, taldeari metro batzuk ateraz, ea nola aurkezten den lasterketa hau Urtiagaingo paso horretan, 4. kilometroa. Deabrukeria, hortxe da lasterkaria, eta Aitor Ajuriak jarraitzen du, bera bakarrik. Aitor Ajuria da hori. Momentuz bakarrik dijoa Aitor Ajuria, eta lehen baino tarte handiagoa ateraz. Hortxe duzue, Gontzal Murgoitio, bigarrengo tartea, 25 segunduko tartea da, eta bigarrengo lasterkaria Gontzal Murgoitio da. Imanol Goñi hori, 8. dorsala, beraz, favoritoak aurrean dijoaz, hemen txetarle honetan bigarren dijoana Walter Becerra handia da, hemen 6 aldiz irabazia. Hauexek, 4. kilometroko pasoko irudiak, ea lehenengo emakumezkoa, nor pasatzen zaigun. Ea bakoitzak ze estrategia ibiltzen duen lasterketa, mutur-muturrean irten edo atzetik aurrera egin. Dagoeneko tarte handia lehenengotik hauetara, 3 minutu badira, Aitor Ajuria pasa denetik, eta 4. kilometroan besterik ez gaude. Lasterkaria poliki badoaz, Urtiagaingo gain hori harrapatzen. Eta hortxe lehenengo emakumezkoa, Oiana Kortazar Elgetarra, favoritotzat ematen gendun, hasiera eman aurretik, Nuria Llansorekin batera, Nuria Llansok azken uneko baja izan da, gau txarra pasa ondoren, botaka ibili omen da eta ez du parte hartzerik izan. Ea, bigarren eta hirugarren emakumezkoa ikusterik daukagun. Orain ja, belarren behetik gora sartuko dira, 8. puntua harrapatzeko,
8. kilometroa barkatu, harrapatzeko esperantzarekin, Aloñako kurutzeko tontorrori, hor 8. kilometroa izango dute lasterkariok, anoa postu ere bai, likido eta solioaz hornituta, eta hortxe ez, irudia geratu egiten da. Ea, bigarren neska hori, emakumezko hori pasatzen zaigun. Jantzia dute doinu dotorez gaztelu gatxe Testani dute larrumpera ere kantulirainez Mendikate honek lotuta Eta bitartean, Aloña txikiko lasterkariak dortxalak jartzen daude, dortxalak hartu, dortxalak jantzi, imperdiblez lotu, kamiseta eta laister dugu. Aloña txiki, 35 minutu falta dira Aloña txikiri ekiteko. Eta hortxe da, Irati, Domusa Teknik taldeko Irati Azkargorta, bigarren emakumezkoa. Lehenengo Oiana Kortazar, gero Irati Azkargorta, 11. dortxalarekin. Iturmendiarra da, Irati Azkargorta. Ea, lehenengo emakumezko talde horretan Ainara Uribarri ikusteko biderik dugun. Anoa postua pixka eta aurrera xego daukate, urte gaingo gain hori hartu eta gero. Eta badoa, ja talde handia urte gaingo gain horretara. Eta hemen ditut Aloña txikiko lasterkariak. Kaixo eta egun on danoi. Kaixo. Zemuz aurkezten da gaur Aloña txiki, zuek irudiak ikusten zaudete, eta etorkizuna zuengan dago. Nola ikusten duzu gaurko lasterketa? Zeuen lasterketa, Ondo. Ondo gozalduta eta ondo lo eginda etorri zera? Bai. Bueno, sorterik onena eta ea lasterketa on bat egiteko burua dagon. Eskerrik asko, zeuen hitzegatikan, esan ordu erdi barru emango diogula hasiera Aloña txikiri, dagoeneko lasterkariak 27 minutu eta 20 segundu eman diote, ekin diote lasterketari. Gogoratu, Aloñako tontorrean errekorra Imanol Goñi lasterkariak duela 48 minutu eta segundu baten. Belarreko irudia ikusi dugu, Aitor Ajuria zen irudiko lasterkaria, Aitor Ajuria Otxandixotarra.
Belarreko irudiak. Eta hortikan 8. kilometroko puntu 8. kilometroko puntua harrapatuko dute Aloñako tontorra. Aloñako tontorra neurtua izango da txip bidez eta pasatzeko epemuga ordu bete eta 45 minutu izango dute lasterkariak gain hori harrapatu ahal izateko. Oiek irudiak, urtea gaindik Aloñako tontorrera bitartekoak. Lainoa da nagusi goikalde hoietan, beraz irudiak partekatu ahal izateko gaur lan zaila izango da, irudi horiek partekatu ahal izateko. Ea bizikletekin eta irudiak ekarri ahal izango dituzten txirrindulari horiek. Baina gaurkoan dronak ez du bere lana beteko, eguraldia arerio dugu eta. Aizearen norabidean, puntu bati begira, galtzen dugu ingurua, eta bertan dauden koloreak. Baina bide gurutzeak, dira aukera berriak, dira aukera berriak, aukera berriak. Ea Aloñako tontorreko pasoa ikusteri daugaun, han kamera finkoa daukagu, Aloñako tontor horretan, beraz kamera finkoarekin ikuste dut imaginak partekatu ahal izango ditugula. Eta dagoeneko ordu erdi falta zaizue Aloña txikiko lasterkarioi lasterketan hasteko. Ohiko bezala adinez tartekatuko dira lasterketa diferenteak izango dira. Beraz, joan giharrak eta berotzen, luzaketak egiten, laister ekingo diogu Aloña txikiri eta 27 minutu falta zaizue. Gogoratu, Aitor Ajuria pasadela urtea gainen lehenengo eta bigarren Gontzal Murgoitio zijoala. Hori 4. kilometroa, orain 8. kilometroa harrapatzeko zorian izango dira lasterkariak. Dagoeneko 32 minutu pasadira, errekorra Aloñako igoera honetan, Aloñako tontorrerainoko errekorra 48 minutu eta segundu batean dago. Hori Imanol Goñik dauka eta hortxe dira imaginak. Aitor Ajuria da irudian ikusten den lasterkaria. Izarren azpi juntauka, pare bat cerveza playan,
Ez dakiz eman hoien ja, baina gaur gauen ikusi gara. Etorri nigana, zutan ez esan da pagara. Esa zure izena Moskor nau jata, ronkonen etxe perreo. Zure eskutan gaur temporaz pasatzen du biozerura. Y no te vayas, zurekin iguro perreito en la playa. Guixo bakarrik un barquito en endaya. Siempre te seguiré vaya donde vayas, vayas. Haciendo lo que pienso, retando a mí, now me faltan tantos besos que perdí en Madrid. Me faltan tantas cosas que nunca te di. Pero yo que siento tanto miedo, tanto dolor, tanto Zortzigarren puntuko, zortzigarren kilometroko denbora ofizialak emateko bidea hori izango dugu. Horretarako oraindikan beste 21 minutu ordu laurden bat falta dira. Gizakumetan lehenengo 3 eta emakumezkotan 3. Hor irudian ikusten dena Aitor Ajuria Otxandixotarra da. Favoritotzat ematen gendun. Oraindikan Aloñako tontorra ez du harrapatu. Gogoratu Aloñako tontorreko errekorra 48 minututan dagoela. 48 minutu eta segundu batetan. Ikusten duzue lokatza ugari dagoela eta oraindikan harrapatzeko daukatena. Badirudi lainoa ere lagun dugula. Eguraldia irekitzen baitago. Jendea ere ugari maldetan, lasterkariak animatuaz. Sekulako aldapa dago hor eta erritmo bikaina darama Aitor Ajuria Otxandixotarrak. Gontzal Murgoitio beharko luke izan bigarren. Gontzal Murgoitio pasada urtia gainen bigarren postuan. Hirugarrena ez dugu konfirmatzerik. Ez bai dugu ikusi lasterkariaren pasaldia. Emakumezkoetan berriz Oiana Kortazar pasada lehenengo urtia gainen, bigarren Irati Azkargorta. Hortxe drona, bere lana eginez. Hortxe drona, eta hor lasterketa bizian, Aitor Ajuria. Ziztu bizian dijoa, ziztu bizian. 36 minutu eta 41 segunduko denbora darama Aitor Ajuriak. Eta atzera begiratuta, ez da lasterkaririk ikusten. Hortxe Imanol Goñiren irudia eskubitara. Imanol Goñi urtea gainen uste dut 5. pasadela. Imanol Goñi 6. dortxala da. Hortxe Gontzal Murgoitio, hor ikusten duzuen lasterkaria. Hirugarren hori. Laugarrena ere badijoa, 5. beraz, nahiko tarte gutxi, 3. 6. Tarte gutxi dago.
Errekorra bota alizateko 10 minutu dituzte lasterkariak gaina harrapatzeko. Eta Aloña txiki ospatzeko 20 minutu dituzue lasterkariok zeuen gihar luzaketak eta beroketa lanak egin izateko. Lasterkari pila bat, dortsala jarrita, Ulmako bisera soinean dutela. Ulma lasterketa honen babesleetako bada, Fagor Profesional, Zerbimek, Joko, Lana, Arrikrutz, Kobak, Rural Kutxa, Soraluze Hotela, Oñati, Dabilen Herria, Goi, Eguzkialde Embalajeak, Mendiaraiz, Galdagara Gaintza, Muñoz Margoak, Argi Elektrizitatea, Gipuzkoako Foru Aldundia, Salomon, eta laguntzaile gisa, Amets eta Oñati Taberna, Txomin Zubeldia, banatzailea, Zutik Fisioterapia, Jesus Odriozola Arategia, Intzaluz, Zurich Aseguruak, Amets Berezao, Forreta Opel banatzailea, Raus Resoler, Bizipoz Kafetegia eta Kimu eta Urtsin Lora Denda dira aurtengo babesle eta laguntzaileak Aloñako 20. urte horren honetan. Zortzi minutu, errekorra. Kusi, hortxe, Oiana Kortazar Elgetarra, Belarreko maldetan behetik gora. Lehenengo pasada nahiko tartearekin urtea gainen. Fuerte dago momentu honetan Oiana Kortazar eta hor dijo lasterketaren buru-buruan. Badaki zer den Aloñako igoera irabaztea. Bi aldiz irabazi du hemen Oñatiko Foruen plaza honetan. Favoritotzat ematen gendun eta betetzen ari dira gure iragarpenak emakumezkoen sailkapen horretan Oiana Kortazar Elgetarrarekin. Eta Aloña txikikoek, zuek lanak eginda etorri zeate Aloña txikira. Bai! Eta zer, fuerte zaudete, sasoian zaudete lasterketa burutzeko? Bai! Eta gozaria, fuerte egin aldezue lasterketa burutu alizateko. Bai! Zuk ezetz diozu, ez aldezu, gozaldu ala. Ez. Hemen lasterkari batek gozaldu gabe dator eta bestea gozalduta. Nik uste dut besteek indar gehiago izango dutela zu baino, Ez dut uste. Ez dio lasterkari honek eta zeuek zemuz aurkitzen zarete. Gogotxu lasterketan korritu alizateko eta gero etorkizun batera ikusi orgoian eta pantailan ikusi alizateko zeuen buruan. Bai! Bueno, zorte onden hori eta gero ikusiko dugu elkar irteera puntu horretan. Agur! Eskerrik asko lasterkariok, hauek Aloña handiren etorkizuna, Aloña txiki, eta hortxe Oiana Kortazar lasterketa buruan nesketan. Irati Azkargorta zindoan bigarren emakumezkoen sailkapenean, ea ba.
53 minutu eta 15 segundu lasterketari ekin diogula. Lainoa bada, baina lasterketako irudi batzuk eman ahal izateko ere bai. Bidea badugu, beraz, gaitzerdi. Iñaki Bikuña, Oñatiarra, lasterkari batzuk behetik gora makilez ornitua dijoaz, beste batzuk ezer gabe, bakoitzak bere teknikak erabiltzen ditu, bere estrategia, eta momentu honetan errekorra bota ahal izateko 4 minutu falta zaizkie lasterkariei tontor hori harrapatu ahal izateko. Hor Brooks etxeko lasterkari Oñatiarra, hori Ainara Uribarri diren irudiak, Bizkarrez di joan hori Ainara Uribarri da. Hortxe Ainara Uribarri Oñatiarra, 75. dortsalarekin. Lan oso polita egiteko aukera duka Ainarak, orain dela gutxi 10 egun edo Espainiako txapelketan ibili da, lan polita eginez, Ibiza aldean. Eta sasoi betean dagoela esango nuke Ainara Uribarri Oñatiarra. Hemendik minutu gutxi barru, Aloñak tontorreko denborak izango ditugu. Txip bidez kontrolatua dago antxe denbora, 8. kilometroa izango da Aloñako tontorra, beraz, ea nortzu diren lehenengo lasterkariak. Gogoratu, Aitor Ajuria eta Gontzal Murgoito zindua zela gizakumeetan, Oiana Kortazar lehenengo emakumezkoetan, nahiko tartearekin Oianak bigarren sailkatuari, beraz, ea datu eta denbora ofizialak lortzerik ditugun Aloñako tontor horretan. Itzuli dira, udaberriko argizpiak, Oiorako zeru gorriak, erdibana idatziko ditugun historiak, ikutarak ezka guztiak,
eskutik dagoazen amets berriak idazten saiatuko gara elkarrekin. Eldorain eskutik dagoazen bide berriak Konfirmatu daiteke, Aloñako igoera honetako 20. urte hurrenean, Foruen plazatik Aloñako tontorrera errekorrik ez dagoela. Errekorrik ez dago. Imanol Goñik zuen edo dauka errekorra 58 minutu eta segundu batetan. Beraz, aurten errekorrik ez dago Aloñako tontor horretan. Berehala behar du izan lehenengo lasterkariak Aloñako tontor horretatik. Momentuz ez da inor iritsi. Laizte behar du izan lehenengo lasterkariak eta Aloña txiki. Aloña txikiri hasiera emateko 10 minutu falta zaizkizue. 10 minutu inguru barru emango diogu lasterketari hasiera. Hortxe Mikel Uribe Etxeberria. Hori Gontzal Murgoitio da, hor ikusten den irudi hori. Berrogeta 11 minutu eta 20 segundu, hasiera eman zaionetikan. Eta momentuz ez dago denbora ofizialik Aloñako tontor horretan. Gogoratu, ibilbidean denbora, gehienezko denbora labor du eta 15 minututakoa dela. Aloñako tontor horretako muga ordubete eta 45 minututakoa da. Lehenengo lasterkariak baditugu. Aitor Ajuria pasada Aloñako tontorrean 49 minutu eta 30 segundurekin. Bigarren Oier Zubeldia pasada 50 minutu eta 40 segundurekin. Hirugarren Markel Urigoitia 51 minutu eta 25 segundurekin. Beraz, badijoaz lehenengo lasterkariak oiesek gizakumeetan. Asier Azkarate Arrasatearra pasada laugarren postuan, 52 minutu eta 9 segundutan. Beraz, tarte gutxi hirugarren eta laugarrenaren artean, 55 segundu inguru. Ez dago tarte handirik, kontutan izan da mendian ditugun zailtasunak. Gogoratu
arkaitza oso irristakor dagoela, tontor horietan, beraz, ez da tartea 45 segundutako hori. Lehenengo emakumezkoa, Oiana Kortazar beharko luke ondo bidean. Bosgarren Gontzal Murgoitio pasada, 52 minutu eta 29 segundutan. Ibai Angulo, 52 minutu eta 52 segundutan. Beraz, momentuan, Aloñako tontorretik pasadiren lasterkariak eta urren ez urren, hauetxek lasterkari hoiek. Aitor Ajuria, Oier Zubeldia, Markel Urigoitia, Asier Azkarate, Gontzal Murgoitio eta Ibai Angulo momentuz hoiek lehenengo 6 lasterkariak Aloñako tontorretik pasatzen. Imanol Goñi ere pasada, Jokin Etxabe Bergararra ere bai, Josu Urrutia ere bai, Walter Becerra hemen 6 aldiz irabazia ere ez luke oso urruti behar. Eta momentu honetan Oiana Kortazarren pasoa ea irudikatzerik daukagun. Aitorrek bere estrategia, Aitor Ajuriaren estrategia beti muturrean irtetzea izaten da. Hasieratik tope irtetzen da eta maila horretan lasterketa guztia burutzerik badu. Hemen beharko luke Foruen plaza honetan lehen da biziko sailkatu bezala Aloñako 20. urte hurren honetan. Eta Aloñako tontorretikan emakumezkoen sailkapenean lehenengo lasterkaria Oiana Kortazar beharko luke izan. Hortxe dituzue pantailan lehenengo 9 sailkatuak, Aitor Ajuria, Zubeldia Urigoitia, Azkarate, Gontzal Murgoitio, Angulo, Imanol Goñi, Jokin Etxabe eta Urrutia. Dagoeneko lasterkariak Aloña txikiri ekiteko gertu dira, bakoitzak bere dortsala soinean duela. Aloña txiki parte hartu behar dezuten guztiak irteera marra honen ingurura hurbiltzen joan. Lehenengo emakumezkoa momentuz ez da Aloñako tontor horretatik pasa. Beñate Etxabe Bergarara ere 13. pasada. Beraz, 16 lasterkarek momentu honetan Aloñako gaina harrapatu dute. Aloñako gaina 8. kilometroa da. Eta konturatu 22,6 kilometro direla lasterketa honen ibilbidea. Beraz, oraindik luze dijoa. Lehenengo lasterkaria gutxi gora bera 11 tardiak pasatxo sartuko da Foruen plaza honetan, 2 ordu gain, 2 ordu azpitik ez dago iragarpenik, lasterkaririk iritsiko denik Oñatiko Foruen plaza honetara. Errekorra Antzolako Ibai Larreak du 2 ordu 0 minutu 0 segundutan joan den urtean lortu zuen Antzuelarrak denbora hori. Emakumezkoetan berriz,
2 ordu eta 18 minuturekin 2023an Malen Osa lasterkari oñatiarrak lortu zuen. Aloña txikiri ekiteko ere, lasterkariak gertu ditugu. Aloña txiki, urteroko legez, Aloña txiki adine tarte diferentetan ospatuko da. Deabrua ere, deabrukeriak egiteko gertu, Aloña txiki honetan. Lehenengo lasterketa txikienetik zaharrenetara joango gara, lasterketak ospatzen, deabrua ere gertu dugu deabrukeriak egin ahal izateko, ohiko den bezala Aloñako igoera honetan. Lasterketako tarteak, adin tarteak emanda daude. Lasterketako adin tarteak emanda daude. Oiana Kortazar pasada Aloñako tontorrean lehenengo emakumezkoa, Oiana Kortazarrek 58 minutu eta 12 segundu behar izan ditu. Beraz, lehenengo emakumezkoa pasada Aloñako tontor gain horretatik. Oiana Kortazar elgetarra da. Aloña txiki ospatzeko ere bai, hementxe ditugu lehenengo adintarteko lasterkariak. Bakoitza bere dortsala soinean duela, seguru aski beraien lehenengo lasterketa izango da, eta hementxe dago Aloña handiren etorkizuna. Bitartean, ea Aloñako tontor horretatik, bigarren emakumearen pasoa dugun momentuz ez. Esaten didatenez ez daukagu bigarrengo emakumerik Aloñako tontor horretan. Esan, lasterkariok etxapleroa botatakoan emango zaiola hasiera lasterketari. Aurreratu, lasterkariok, aurreratu, hasiera oraintxe. Aurrera. Hauxe da Aloña txikiren lehenengo lasterketa. Deabrua ere badoa.
ezin disimulatu, errege egiten gaitu, ezin disimulatu. Dagoeneko aloina txiki hasi da, etorkizuna hemen dago, aloinaren etorkizuna hemen dago. Eta bigarren lasterketakoak Eta ezin dugu disimulatu. Kopla bat kantatuko dut, hau da lehenengo bertzoa. Arabarra naiz ta arronago, altza dezamu kolpoa. Burua beru, neguko egun otzenetan ezagutu ginen. Bilera maigabetan, aspaldi daramagu zerbait berrian sinisten. Ez dakigu nora, baina ari gara iristen. Lehortu malkoak, asko balortu duguna, gure gurasoak. Urrengo lasterketa hau 2019 eta 2020 garren urtean jaiotakoak. Urrengo lasterketa hau 2019 eta 2020 garren urtean jaiotakoak ospatuko duzue. Badatoz lasterkariak, txalo bero bat. Txalo bero bat, lasterkari guztiei. Baina kartan sartu zara, ta trago batzuen ostean, liatzen hasi gara. Ai ama, zein gozoa, sentsazio hau, betirako izan daudia. Herri berri bat, bidea. Txalo bero bat, lasterkariei. Txalo bero bat, lasterkariei. Bueno, urrengo lasterketa 2019 eta 2020an jaiotakoak. 2019 eta 2020. Eta 2019 eta 2020an jaiotakoak. Deabrua gertu. A ver, jaso esoak hemen, deabrua bezala. Aurrera hau. Besoa jaso la fuerte.
Bueno, lasterketari ekiteko 5, 4, 3, 2, 1, aurrera! Bimila eta 18 eta 2017an jaiotakoak. Orain 2018 eta 2017an jaiotakoak. Vale. Kontuz, orain lasterkariak iritsiko dira, beraz, kontuz, tranquil, denbora badago. Artzanburuko pasoa ere ba omen dago, beraz, Aloña txiki ondoren, Artzanburuko pasoak emango ditugu. Badatoz lasterkariak. Venga, esprina. Epa, oso ondo. Lasterketa bikaina egin dezute Aloña txiki honetako 2019 eta 2020an jaioak. Deabrua atzean dugula. Txalo bero bat lasterkariei. Bimila eta 2018 urtean jaiotakoak zarete zuek, ezta? Oso ondo. 3. lasterketa. Deabruekeriak eginez. Deabrua gertu. Bueno ba. 5, 4, 3, 2, 1, aurrera! Urrengo lasterkariak 2015 eta 2016an. Urrengo lasterketa, haundienak, zaharrenak, zenba buelta diren, ez dakit, Deabroa ibiliko da hor zuebekin batera, eta Deabroak jakinalak hauziko dizue. Urrengo lasterketa hau atzena izango da, azkena, Aloña txiki honetako azkena.
Hementxe esprina. Aloñako esprina. Oso ondo. Txalo bero bat lasterkari guztiei. Poliki. Gaurkoan denak zarete garaile eta. Deabrua nekatzen omen dao. Berotu egin omen da deabrua. Atzera. Azkeneko lasterketa zuena izango da, poliki eta minik hartu gabe. Deabrua agertu. Bost, lau, 3, 2, 1, aurrera! Txindatxuen loan aurreko plazandren koplak dauzkagu ahoan ideak doinuak daramatzagu kolkoan ilargi berriak laguntzaren ondoan ideak doinuak daramatzagu kolkoan ilargi berriak laguntzaren ondoan lara Azkeneko lasterkariak, esprina, Aloña txiki honetako azken lasterkariak, helmugaratzen, txalo bero bat lasterkari guztiei, hau da, Aloña handiko etorkizuna eta etorkizun oparoa dauka lasterketa honek, etorkizun oparoa dauka, benetan, lasterkari pila bat, afizioa badago, ofizioa ere bai antolakuntzan, beraz, txalo bero bat, lasterkari honi, oso ondo. Txalo bero bat, Aloña txiki, honetan parte hartu dezuten denoi, eta goazen Aloña handiko lasterketa honetara. Badakit, pasoak baditugula eman alizateko, paso ofizial hoietara joko dugu, denbora ofizialekin, beraz, ea nongo pasoak ditugun eta zer ikusi dezakegun urrengo Aloñako honetatik. Akaitzen, Aitor Aguria jarraitzen du lehenengo ordu bete eta 4 minutu 21 segundurekin. Bigarren, Oier Zubeldia ordu bete 5 minutu eta 35 segundurekin.
Hirugarren, Markel Urigoitia. Ordena berdina da, Aloñako orden berdinan jarraitzen dute. Ordu bete, 7 minutu eta 22 segundurekin. Laugarren, Asier Azkarate. Arrasatearra, ordu bete eta 8 minutu 25 segundurekin. Bosgarren, Gontzal Murgoitio, ordu bete 8 minutu eta 37 minuturekin. Beraz, Gontzal eta Asier Azkarate nahiko bateratxu doaz. Imanol Goñi ere bai, 6garren bateratxu. 10 segundu gehiago Gontzal Murgoitio baino, ordu bete 8 minutu eta 57 segundurekin. Emakumezkoetara joaz, ea emakumezkoen pasoa ikusteri dugun, bai, emakumezkoetan Aloñako tontorrean momentuz akaitzetik ez da emakumezkorik pasa. Oiana Kortazar, lehenengo, bigarren, Ainara Uribarri Oñatiarra. Argi, Ainara Uribarri Oñatiarra, Aloñako tontorrean bigarren pasada, ordu bete 2 minutu eta 27 segundurekin. Hirugarren, Irati Azkargorta. Irati Azkargorta bigarren pasada urtia gainen, baino Aloñako tontor horretatik, 8. kilometro horretatik, 3. postuan pasada. 4. Oiana Zubillaga. 5. Lara Estebanez, Legazpiarra. 6. Nora Narbaiza. 7. Ana Pujol. Aurrean espero dugu egotea, zelkapen horren bukaeran. 8. Laiane Arrospide. 9. Adirain Peñagarikano. Eta 10. Ainhoa Intxausti. Hauek ba, emakumezkoen Aloñako tontorretako pasoko zelkapena. Pozgarria, albiste pozgarria, Ainara Uribarri Oñatiarra, bigarren pasadela Aloñako tontor horretan. Eta datuak ematen jarraituaz, lehenengo emakumezkoa pasada akaitzeko tontor horretatik. Oiana Kortazar da, ordu bete eta 19 minuturekin pasada. Ordu bete 19 minutu eta 2 segundu. Ea, puntu honetan, puntu hau 8,7 kilometroa da, ea Ainara hor mantentzen den bigarren sailkapen horretan. Ea ba, Ainara Uribarri nola dijoan akaitzeko tontor horretatik. Nahiko tartea dauka, 3. sailkatuarekiko, minutu eta 6 segundutakoa, beraz, esperantza, Ainara Uribarri pasatzea bigarren postu horretan akaitzeko tontor horretatik. Hauek, sailkapenak, momentu sailkapen ofizialak puntu zehatzetan, ea ba, irudikatzen ditugun pantalla erraldoi horretan, udaletxe azpiko pantalla erraldoi horretan. Bakardadea sentitzean, alboan egongo naizela jakin. Bide laguna izango naiz, azken eguneko egun sentira arte. Denbora asko pasada... 7. Maili Altzelai, Oñatiarra. Denbora politia eginez, 18 minutu eta 41 segundu gehiago. Akaitzen momentu Oiana Kortazar pasada. Ondo bidean Ainara Uribarri beharko luke bigarren. Ainara Uribarri Oñatiarra. 800 metro bai daude tontor batetik bestera. Eta nahiko denbora ateratzen zion 3. sailkatuari.
Akaitzen Ainara Urribarri, Ja tarte geixo ateratzen dio Oiana Kortazarrek, dagoeneko 4 minutu eta 38 segundu. Oiana Kortazar favoritotzat ematen genduen lasterketa honetan. Kontutan hartu Nuria Llorens genduela favoritotzat, Salomon taldekoa baino azken uneko baja izan da. Atzo Oñatira etorri zen eta gau txarra pasa omen du. Eta ez du irtetzerik izan Nuria Jansok. Hori beste urte batzutako irudiak, eguraldia beste era batetara, beste moduz. Hor ikusten zenduten Oiana Kortazarrek 2 aldiz badaki zer den Oñatiko Foruen plaza honetan eskua jasotzea. Akaitzeko aurreneko 2 emakumezkoak pasa dira. Ea ba, 3. emakumezko hori nor dugun. Berehala beharko luke izan. Bueno, ba, Akaitzeko pasoa ere bai, hor dago, Irati Azkargorta pasada, 3. Oiana Zubillaga, 4. 5. Lara Estebanez Legazpiarra. Beraz, hortxe lehenengo 5 sailkatuak Akaitzeko tontor horretan.
irudikatzen dituzuen bezala 8,7 kilometro dagoeneko beteak 14 kilometro helmugara etortzeko. Hemen foruen plaza honetan nire kalkuluen arabera 11:35 minutuan izango dugu hemen lehenengo lasterkaria. Nik uste dut 2 ordu eta 5 minututan hemen beharko lukeela lehenengo lasterkariak. Aitor Ajuria lehenengo dijoa gogor hasi da, Otxandixotarra normalean hola hasten da, lasterketa guztiak gogor eta topera ekiten ditu, eta bukaerar arte erritmo horretan jarraitu ezkeo, ez dio inork helduko atzetik aurrera. Kresterioa da, gakoetako bat, arriskutsu, irristakor, beraz. Ea nola pasatzen duten Kresterio gune hori. Zuhitzaileak daude Kresterioan, eta aditzera eman diegu lasterkari guztiei Kresterioan zuhitzailei esana bete beharra dagoela. Zuhitzaileak kasu honetan lasterkari bat penalizatu edo lasterketatik kanpo uzteko gaitasuna eta ohorea dute. Laister behar ditugu, Kresterio inguru horretan lehen lasterkariak. Nahiko pilpilean dago gizakumetako lasterketa. Hor, bigarren maila batean, 4-5 bat lasterkari oso denbora gutxian bai daude. Oso denbora gutxian daude lasterkariak. Beraz, podiuna, oraindik luze dijoa lasterketa, baino podiuna nahiko disputatua izan daiteke. Aloñako 20. urteurren honetan, emoziorik ez da falta, Oñatiko 20. urteurren honetan. Nahiko markatua dago momentu honetan emakumezkoen sailkapenean lehenengo postu hori. Oiana Kortazar Elgetarra dijoa lehenengo, akaitzen eta geroz eta tarte handiagoa ateraz bigarren sailkatuari. Momentu honetan, Ainara Uribarri Oñatiarra da bigarren sailkatuari. Nahiko nuke ba, aurten ere Oñatiar bat podiunean izango bagenu. Eta aukera gehien dituena, Ainara Uribarri 75. Dortxala, Brust etxeko lasterkaria. Gogoratu, sari banaketa ordubiak 4 gutxi buelta horretan izango dela, eta sari banaketaren ostean, jarraian, Asier Sagastizabal Sagasi omenaldi bat egingo zaio.
Beraz, antolakuntzatik gonbitea omenaldia ikus dezazuen. Omenaldi benetan polita izango baita. Zazpigarren dijon Ibai Angulo hori Azpeitiarra da. Ziztu bizian lasterkaria, ziztu bizian. zelai bakarti bat, herriaren mugarrian, zurrumurru batek apurtzen du, araneko isila, aingerua deabruz jantzita, sorbaldatik zirika. Beno, Artzanburuko datu batzu badauzkagu, Artzanburun 12,8 kilometroa, Aitorra Juria dijoa lehenengo, ordu bete 26 minutu eta 42 segundurekin, bigarren Oier Zubeldia, ordu bete 28 minutu eta 34 segundu, beraz 2 minutuko tarte inguru. Hirugarren Markel Urigoitia, ordu bete eta 31 minutu 42 segundurekin, Asier Azkarate, Arrasatearra, ordu bete 32 minutu eta 28 segundurekin. Bosgarren, Imanol Goñi, ordu bete eta 33 minutu 19 segundurekin. Seigarren, Ibai Angulo Azpeitiarra, ordu bete 33 minutu eta 41 segundurekin. Gontzal Murgoitio zazpigarren, ordu bete 34 minutu eta 18 segundurekin. Eta Jokin Etxabe Bergararrak, ordu bete 35 minutu eta 26 segundu. Beraz, laugarrena eta 8garrenaren tartean minutu bakarra dago. Laugarrenetik 8garrenera nahiko bateratsu dijoaz, minutu bateko tartea. Emakumezkorik momentuz ez dugu Artzanburuko pasoan, eskistako pasoa ezin izan dugu neurtu, kobertura falta dela eta, beraz, Artzanburuko pasoa izango da urrengo emango dizueguna.
Oiana Kortazar ondo bidean, beharko luke lehenengo, baina momentuz ez da inor pasa emakumezkoen txelkapenean. Ez dago gerorik ez, egin gabekoagatik baino eginagatik, damutu gaitezen, zesuzko errobera bihurtzen gara, suzko errobera gauaren babesean. Sari banaketa ordu biak laurden gutxi inguruan izango da, gogoratu Aloñako igoerako Esta es la imagen, este es el demonio de Aloña. Y vaya tirando un poquito más de margen. Espectacular. Y ahora sonríe Oiana, que victoria, que carrera. Urte hurren honetako babesleak, Oñati, dabilen herria, Fagor Profesional, Joko, Ulma, Arrikrutz, Kobak, Lana, Servimek Mekanizatuak, Rural Kutxa, Soraluze Hotela, Goi, Eguzkialden Balajeak, Mendiaraiz Galdara Agintza, Muñoz Margoak, Argi Elektrizitatea, Gipuzkoako Foru Aldundia, Salomon, eta laguntzaile gisa, Oñati eta Amets Taberna, Zutik Fisioterapia, Jesus Odriozola Arategia, Amets Berezao, Opel eta Ford banatzailea, Bizipoz Kafetegia, Txomin Zubeldia banaketak, Intxaluz, Raos Resoler, Kimuta Urtsin Loradenda, Zurich aseguruak eta Sustrai Frutadenda dira aurtengo babesle eta laguntzaileak. Momentuz Artzanburuko emakumezkoen pasorik ez dugu, gizakumeak badoaz aurrera, Aitorra Juria, buru-buruan, Otxandixotarra fuerte irten da, eta momentuz buruan jarraitzen du. Aitorra Juriak, zazpigorren dortxala dauka, dortxal zazpia da, eta 2021 eta 2023an irabazia dago Aloñako igoera hau.
nire itzazora itzuli naiz. Bidaian joateko aurrera, ta izkutatu dudan kemena berreskuratzera. Korapilatutako eskua, minak zuri beltzean, urtantak nire gorputzean, euririk ez denean, gurutzatutako beldurrak, zubiak bihotzean, urgezabegietan, negarra errekala, nire itzazora itzuli nahi. Walter Becerrak ikusten duzuen bezala 25. pasada, Walter Becerrak 6 aldiz irabazi du Aloñako igoera eta urten disfrutatzera irten da. Emakumezkoetan 16. Maili Altzelai, Oñatiarra ere bai, hor dugu. Bigarren sailkapenean Ainara Uribarri Oñatiarra. Beraz, bi Oñatiar pantailako sailkapenean. Beirapurtuen otzak, nire zarria, zindagit hasiko naiz, zaitela berandu izan, nire itzazora itzuli naiz, bidaien joateko aurrera, ta izkutatu dudan kemena. Artzanburuko pasoa izaten dugunean, ja forma hartzen hasiko da, sailkapena gutxi gora bera, nondik nora joango den. Ea podium horiek nola osatzen ditugun. Nire itzazora itzuli nahi. Komen- Esta es la imagen. Este es el demonio de Aloña. Y vaya tirando un poquito más de margen. Espectacular. Que habla Sofía Llana. Qué victoria, qué carrera. Zero segundutan, aurten ez dut uste errekorrik egongo denik, ez emakume eta ez gizakumeetan. Pasoetako denbora kontutan hartuta, ez dut esperantzarik errekorrak botako direnik. Oiana Kortazar pasada Artzanburuko puntu horretatik 12,8 kilometro, beraz 10 kilometro falta zaizkio Oianari Foruen plaza honetara iristeko,
ordu bete 48 minutu eta 8 segundu. Beraz, emakumezkoetan, buru-buruan, Oiana Kortazar Elgetarra. Ea, Ainara Uribarri, bigarren jarraitzen duen, hori hemen Oñatiko Foruen plazan, esperantza. Esan zer kanta egin dizuten. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurren. Hori diote baikorrin ere mugalari hoien. Mendikate honek lotuta, zure zaurian ireara, ta kantu hau biona. Amabos minutu barru esperantza badugu, lehenengo lasterkaria hemen Oñatiko Foruen plazan izaten. Nik uste 2 ordu eta 5 minutu buelta horretan ibiliko dela lehenengo lasterkaria. Momentuz gogorarazi Aitorra Juria dijoala buru, emakumezkoetan berriz Oiana Kortazar. Hoiek sailkapen bakoitzeko buruak momentu honetan. Podiuna harrapatzeko
boleto azurekin, 75. dortsalarekin, Ainara Uribarri daukagu. 75. dortsala Brooks etxeko oñatiarra. Ainara Uribarri, momentu honetan, bigarren dijoa lasterketan. Beraz, podium horretan, gaurkoan, Aloñako 20. urte hurren honetan, oñatiar bat izan ditzakegu. Momentuz, Artzanburun, bigarrengo emakumerik ez dago. Oiana Kortazar lehenengo, baina emakumezkorik momentuz ez. Ea, lehenengo lasterkaria. 10 minutu barru hemen dugun. Oñatiko foruen plaza honetan. Aurtengoan, 20. urte hurrena izanikan. Ea, nork lortzen duen txapel hori. Aitor Ajuriak ematen du. Txapel hori eramango duela, baina oraindikan kilometro batzuk falta zaizkio. Ez da oso urrun egongo, konfirmatzen dizuet, Artzanburun, bigarren sailkatua Ainara Uribarri dela, ordu bete 53 minutu eta 49 segundurekin, beraz, ia 6 minutuko tartea ateratzen dio Ainarari Oiana Kortazarrek. Oiana Zubillaga da, 3. dijoana, eta Ainara eta Oianaren tartean 2 minutuko tartea dute. Momentuz, Artzanburun, 3 emakumezko pasa dira, eta Oiesek emakumezkoen sailkapena momentu honetan. Oiana Kortazar, Ainara Uribarri Oñatiarra eta Oiana Zubillaga. Behin 2 ordu pasaz, edozein momentutan etorri daiteke lehen lasterkaria.
Ea antolakuntzatikan norbaitek luzatzerik badaukan Zalditokiko pasoa, Zalditokitik 19,5 kilometroa da, beraz Zalditokiko pasoa eukiko bagendu, horrekin ideia bat egingo genduke lehenengo lasterkaria Foruen plaza honetan noiz iritsiko den. Artzanburun emakumezkoetan laugarrena Irati Azkargorta eta bosgarrena Lara Estebanez Legazpiarra ordu bete eta 58 minutu 46 segundurekin. Hoiek lehenengo 5 lasterkariak emakumezkoen sailkapenean. Ainara Uribarrik podiumean jarraitzeko 3 minutu pasako tartea dauka. Bigarren dijoa, baino laugarrena 3 minututara dauka. Beraz, oso lan ona eginez, baditugu irudiak, kalean dator Aitorra Juria berehala dugu hemen. Dagoeneko errekorrik ez dago dagoeneko. Aitorra Juria Oñatiko kaleetan. Atzeko kaletik sartuko da Aitorra Juria. Eta bertan daukagu, atzeko kalen sartzen, Aitorra Juria Otxandixotarra, 2 aldiz irabazia dago lasterketa hau. Hau, 3. izango litzateke. Deabrua joan da. Badator, atzeko kalen, Aitorra Juria Otxandiarra. Txalo ero bat, deabrua ere, deabrukeriak eginez. Goizean, elkarrizketatu dut eta disfrutatzera datorrela. Baita, bete ere, bere hitzak, Aitor Juria Otxandixotarra. 3. garaine, Aloñako igoeran, txalo ero bat, Aitorra Juria! Zorionak Aitor! Zorionak Aitor! Tartea aterako du. Zorionak Aitor! Hasieratik, bukaera arte, buru-buruan. Bai, eskerrik asko, urten dau. Hasieran gogor irtentzea, ja dagoeneko lehenengo kilometrotekan buru-buru, ikusi zaitugu, eta zure estrategia hori izan alda. Buru-buruan irten eta tope. Bai, jakiot gont, eta honek azkenengo tramuen ibaino bastante hobie diela, orduen hasikerati tartia eta gero aguanta usan helburu eta posik urten dau. Dagoeneko 3. irtetzen duela, hemen, Aloñako igoera honetan. Bai, 3. Zorionak, behon daizula eta disfrutatu egunaz. Eskerrik asko. Gero sari banaketan ikusiko dugu elkar. Oiek, Aitorra Juriaren hitzak. Bigarren lasterkaria ere, Oñatiko kaletan dugu. Dagoeneko. Atzeko kalera sartzen.
boga inguru horretan. Eta Deabru Azai. No me va a valorar, pero sé que tengo alas, quiero echar a volar. Aunque sé que es relativo, tienes ganas de hablar. Cuando venía a mi lado se me echaba a llorar. No está en mi cama, con cerrama. Fin de semana, me olvido del drama. Bigarren txelkatua, Oier Zubeldia izan daiteke. 127 garren dortsalarekin. Soromnea taldeko lasterkaria dator. Eunda 27 garren dortsalarekin Oier Zubeldia Amezketarra. Zorionak Oier! Me está matando la ansiedad y no tengo tiempo. Y culpo solo a tu onda por querer irte lejos. Veo doble mi vida rodado de espejos. Tengo puñales en la Lokatza leporaino, ikusten dituzue lasterkariak, nola etorri diren. Kaixo Oier, zorionak aurrena, nola joan da lasterketa, ajuria harrapatu ezin da? Eskerrik asko. Ajuria hasieratik ezin da. Berri molda, gaur harrapatzea imposiblea zen. Gustatu altzaizu lasterketa, ibilbidea, nola ikusi duzu, zure gustakoa izan alda? Asko gustatu, da gaina egualdiokin, netzat perfecto. Lokatzeakin asko guztu ditzen naiz, goran fresko zegoen da. Netzat kondizio perfectu da ternuare oso polititzen divertia. Bejon daizula eta zorionak, Oier. Eskerrik asko. Hauek Oier Zubeldiaren hitzak. Eta hirugarren lasterkaria den bila joango gara. Hirugarren lasterkaria Markel Urigoitea izan daiteke, bea joan da hirugarren lasterketako azkeneko tramo osoan. Otxandixo harra da, 350 garren dortsala. Hau Markelen datuak dira. Dagoeneko gerturatzen bagabitz, 2 ordu eta 10 minutu hoietara. Pilpilean duguna emakumezkoen sailkapena da, emakumezkoen sailkapena pilpilean dugu. Laugarrena eta bigarrenaren artean ez dago tarte handirik, beraz hor pilpilean dago podiuna. Momentuz, gizakumeetan, aurreneko biak sartu dira, Aitor Ajuria eta Oier Zubeldia Amezketarra. Hirugarrena, irudietan. Oñatiko kaleetan sartua da jada. Laizter izango dugu atzeko kalen. Jada sartu da atzeko kalen, beraz, Laizter dugu hemen foruen plaza honetan. Deabru ere bila joan da. Irudiak dronarekin. Asier azkarate dugu, arrasatearra. Zorionak Asier. Behon daizula Asier. Podiumeko sailkapena badugu.
Markeli adelantatu dio, Markel pasadu, Markel zindoan hirugarren, eta helmugan momentuz sartu gabe dijoa Markel. Imanol Goñi ere gertu zen, beraz. Imanol Goñi, Markel Lurigoitia, aberba. Badator, laugarren sailkatua. Badator, laugarren sailkatua. Hementxe ba, Markel Urigoitia, Otxandixoarra. Bi Otxandixotar lehenengo eta laugarrena. Aitor Ajuria eta Markel dira. Otxandixoarrak, talde berdinekoak. Urrengoa, Imanol Goñi izan daiteke. Imanol Goñi zindoan 5. postu horretan. Beraz, bere presentzia da esperantza foruen plaza honetan. Ibai Angulo ere hor zindoan, 7. postuan. 6. Artzanburun, beraz, Ibai Angulo ere, nahiko buruan. Eta lehenengo emakumezkoa, 10 minutu barru, hemen espero dugu, Lehenengo emakumezkoa, 10 minutu barru, 2 ordu eta 20 buelta horretan, ibiliko da hemen foruen plaza honetan sartzen lehenengo emakumezkoa. Aitor Ajuriaren denbora ofiziala 2 minutu, 2 ordu, 2 minutu eta 36 segundu. Errekorra baino 2 minutu eta 36 segundu gehiago. Eta hementxe, foruen plaza honetan sartzen, Imanol Goñi. Txalo bere bat, Imanoli. Zorionak Imanol. Eta bere atzetik, gertu, Gontzal Murgoitio, Brox taldeko lasterkaria. Zorionak Gontzal. Gontzal Murgoitiok 2 ordu, 12 minutu eta 30 segundu egin ditu. Ibai Angulo, Azpeitiarra. Zorionak Ibai. Lasterketa bikaina. Urrengoa sartzen, Bergararra izan daiteke. Etxabe tar anaietako Jokin. Ibai Angulo, Jota. Jota iritsi da. Lasterketa bikaina eginez, Azpeitiarra. Hogeita 3 zazpikoetan, lehenengo lasterkaria, Ibai Angulo izan da. Ibai. Ibai,
sekulako lasterketa egin duk. 23 zazpikotan gizakumeetan behitze garaipena lortu dezu. Ze iruditu zaizu lasterketa, ze ibilbide topatu dezue, ea da, zure hitzak. Egia esan, increíble. Aitutanaken kriston karri izala, aloinako igoera. Atzenengo urtetan beti telebistatiko bideotatik ikusten ibili naiz. Gaur aukere utiet hemen eoteko eta karreri disputatzeko eta egia esan espetakularra. Lokan asko, zaila ipini dugu rekorriduek, baina ikeragarria. Datorren urtean bueltatzeko esperantza bai? Oain bertan ez zaun izun, sufrimenduatik, danekiatik, baina seguro hemendik parea minututa ondo pentsau eta berriz bat zaun izula horre. Kiston karreriak, kiston publikoak ezuek, kiston parajiek eta oso Eskerrik asko, hauek Ibai Anguloren hitzak. Zuei, eskerrik asko. Bueno, urrengo sartzen, Jokin Etxabe izan da, Jokin Etxabe Bergarara ere sartu zaigu. Beraz, aurreneko 8 lasterkariak sartu dira. Aitor Ajuria, ondoren Oier Zubeldia, Asier Azkarate, Markel Urigoitia, Imanol Goñi, Gontzal Murgoitio, Ibai Angulo eta Jokin Etxabe hauek urrenez urren 8 lehenengotan. Bosi da minutu barru, hemen beharko luke izan lehenengo emakumezkoa. Principios Oiana Kortazar espero dugu, elgetarra. Orain urreko sartzen Josu Urrutia izan daiteke, Koldo Etxebarria. Oiek joan bai dira, Etxaberen ondoren. Hala Jokin, zorionak. Hori, Jokin Amozarrain zan. Azkeneko tramoan, Jokinek 4 bat pasaditu, 4 lasterkari pasaditu. Top amarra lortzeko. Oso ondo, Mikel. Mikel Arregi hori. Ikusten da azkeneko tartean lasterkariak ordena aldatu dutela. Eta podiuna gizakumetan osatuta, orain emakumezkoen podiuna falta. Podium horretan sartzeko aukera handia dauka Ainara Uribarrek. Bigarren zindoan azkeneko neurtutako puntu kilometrikoan, beraz Ainara, hemen podiunean ikusi nahi dugu gaur Oñatiarrok. Oso ondo, Markel. Iñaki Goenaga, helmugaratzen.
Oso ondo, Koldo. Zorionak, zeuri ere. Beraino, Jon! Jon, beraino! Dagoeneko, 11 lasterkari sartu dira. Irudiak udaletxe azpiko pantalla erraldoian. Deabrua lehenengo emakumezkoaren zai. Oiana Kortazarrek hemen gaur garaipena lortuko balu, 3. aldiz lortuko luke. Birritan irabazia bai dago. Deabrua badator, deabrukeriak eginez. Piztu du bere bengala eta oso ondo, Xabi. Aitor ere bai. Eta Laister behar du hemen, Laister behar du hemen. Lehenengo emakumezko lasterkariak. Dagoeneko, 2 ordu. 20 minutu, beharkatu, 21, ja. 21 minutu, beraz, Laister behar du. Hemen lehenengo lasterkariak. Hemeretzi lasterkari sartua daude. Izari eskorra zeruan, maite genuena egiten, bihuztu ginen gau bakoitzean. Argiak itzali izan arren, sua mantentzen ari gara, eta laster gure azken gaua balitz bezala. Gogoratu, sari banaketa ordubiak 4 gutxitan izango dela. Antolakuntzatik eskatzen zaizue sari banaketan egotea eta amaiera arte egotea. Asier Sagastizabal Sagasi omenaldia egingo baitzaio sari banaketaren ostean. Jarraian izango da dena, momentu hunkigarria eta momentu polit bat izango dugu, beraz antolakuntzatik eskari hori. Oso ondo, Xavier, lasterketa burutua. Txalo bero bat. Oso ondo, Markel. Eta hemen foruen plazan denok zai emakumezkoen txelkapen hori ea osatzen dugun. Momentuz ez dugu emakumezkorik meta puntu honetan. Baina 2 ordu 23 minutu dagoeneko burutuaz. Laister beharko luke izan hemen lehenengo emakumezko lasterkariak. Zorionak. Oso ondo, Julen.
Txalo bero bat. Hauxe da, Aloñako igoera. Aurten 20. urte hurrena. Eta poliki. Badoaz, lasterkariak hurbiltzen. Oso ondo Beñat. Nekatuta ibilbide gogorra da eta zenbat ere gehiago lokatza lepoaino egonda. Kresterioa oso arriskutsu egonda, oso irristakor, labankor, ez dute lan makala izan lasterkariok gaurkoan. Txalo bero bat, oso ondo unai. Eta hemen Foruen plazan irrikitan, ea emakumezko horiek noiz ageri diren. Hau pasa bat. Zerbaitetan Aloñako igoera ona balain bada ibilbidea, lasterkariei asko gustatzen zaie Aloñako igoerako ibilbidea, antolakuntzari ere beti goraipen handiak ematen dizkie lasterkariei, oso ondo markatua bai dago zirkuitoa. Gaurkoan bezala lainopean ari direnean oso garrantzitsua da markajea, eta beti goraipatzen dute lasterkariek Aloñako igoerako markaje eta antolakuntza. Horregatik, Aloñako igoeran izen emateko mila pertsonak eman zuten izena, 166 dortxal banatu ahal izateko. Beraz, jendeak badio estimo Aloñako igoerari eta Aloñako antolakuntzari. Zorionak epa. Oso ondo. Laizter beharko genduke hemen askotan irabazi duen Walter Becerra, okerrez banabil, honei espektakuloa asko gustatzen zaio, Deabruarekin ere nola 6etan irabazi duen oso laguna dira, Deabrua eta Walter, ez luke oso urrun beharko, beraz, ez dakit Deabrukerin bat egingo duen Deabruak Walter Becerra sestaotarrarekin. Araipe gehien lortua behai da Walter Becerra, gaurkoan goizean bere hitzetan esan du beste maila batean datorrela, baino disfrutatzera. Zorionak Beñat, oso ondo. Hirurehun eta hamabia, gaizka. Eta badator, lehen esan dizuedan bezala Walter Becerra badator, Hau, itzela da. Itzela lasterkari hau. 6 aldiz irabazi du. Aurten disfrutatzera. Txalo bero bat, Walter Becerra! Honei espektakuloa gustatzen zaio. Oso ondo Walter! Oso ondo. Ya está. Me retiro, no corro más montaña, esa es la última. No creo, yo creo que el año que viene te animarás. Miguel, pido, ya está, no, ya está, la última. ¿Esta ha sido tu última Aloñako igoera, Walter? Yo creo que la última carrera de montaña. No creo, yo creo que ya te animarás. La cabeza se me saturó, ya está, ya no da más. Enhorabuena, Soriona, Walter. Es que ricasco todo y muchas gracias por esos ánimos. Ya está, me retiro, creo, ya está. Oye, Walter Becerraren hitzak.
Beste bi, lasterkari, Beñate eta Ander. Gari Núñez ere, lasterketa amaituta. Iñaki ere bai, lan polita eginda. Bizitza une bat dela, bakarrik une bat inoiz ezaztu. Bizitza une hau dela, bakarrik une hauetan. Bizi berri zen ditu herriko plaza. 41 lasterkari sartu dira, 41. Dagoeneko 2 ordu eta erdi, lasterketa hasi denetikan. Eta emakumezkoa luzatzen ari da. Luzatzen ari da bere sarrera, gogoratu Malen Osak duela froga honetan errekorra, 2 ordu 18 minutu eta 36 segundutan, beraz 2 ordu eta erdi daramatzagu, 12 minutu gutxienez gehiago, badabil burutzen lehenengo emakumezkoak Aloñako 20. urte urren honetan. Urte pare bat ez garela gegoten, udaberrixe izoztu zanetik. Beste bategaz zauzela babakik, dani zure deiaren zain oraindik. Oraindik. Pasuak, bai. Vale, eskerrik asko. Kalien agurrek beti laburrek, zorizontasun itxura hori ez dut zinizten. Ze ondino gurutzatzen garenien, zue ikusten dut, zure begitetak. Oso ondo, Mikel. Ikusten duzen bezala lokatza arpegia ere lokaztuta. Nahiko komeri pasa dira lasterkariak goikalde hoietan, Oñatiko mendate eta tontor hoietan. Txalo bero bat, Joni ere. Lehenengo emakumezkoaren iritsiera luzatzen ari da. Daturik ez dago momentuz, azkeneko neurtzeko puntutikan pasada. Zalditokiko pasorik ez daukagu. Baina, Laister behar du hemen, Oñatiko foruen plaza honetan. Oso ondo, Josu. 46 lasterkari sartuta. Hemen 47. Xavier. Eta hortxe, pantailan, Oiana Kortazarren irudiak. Asentzion dator. Oiana Kortazar. Badirudi lehenengo emakumezko datorrela Oiana Kortazar. Oso ondo, Aitor. Beraz, asentziotik ona, 5 minutuan, 6 minutuan, goiti bera izanikan, hemen beharko luke izan Oianak. Eta esperantza, podium hori osatzeko, bigarrena, ea Oñatiarra dugun, 75. dortsala, Ainara Uribarri Brooks taldeko lasterkaria. Polita izango litzateke, Oñatiar bat, sailkapen orokorrean, podiumean izatea, eta horren esperantza, Ainara Uribarrik ematen digu. Eta ezin dugu disimulatu. Txalo bero bat, 227.
dortzalarekin, Lander helmugaratzen. Kopla bat kantatuko dut, hau da lehenengo bertsoa, arabarra naizta arronago, altza dezagun kolpoa. Dagoeneko 50 lasterkari sartu zaizkigu. Kaixo Lander, egun on, lasterketa nola joan zaizu ibilbidea eta nola ikusi duzu? Lokatzasko, beti gora sufritu, eta goiti bera hortakoekin etorri naiz eta disfrutatu. Ibilbidea zemuzko irutu zaizu edo Aloñako igoera honen ibilbidea zemuzko? Ibilbide ederra, baina gainuakin esan askori ikusten orduen sufritu aurrera, baina polita izango da laino bat. Datorren urtean etortzeko esperantza? Ezketan tokatzen moda, seguru baietz. Zorionak, disfrutatu egunaz eta behon daizula. Hoiek Landerren hitzak eta lehenengo emakumezkoa Laizter atzeko kalen. Lehenengo emakumezkoa dagoeneko Natra ingurutik badator, Oiana Kortazar. Oso ondo bihain. Eroski inguruan Oiana Kortazar. Malen osak duen denboratikan oso urrun, baino kontutan izan behar da aurtengoan lokatza leporaino egon dela, kresterioa oso arriskutsu, aurtengo edizioa ez da errekorra botatzeko edizio aproposa. Eguraldia ez baita lagun izan eta zorua oso irristakor. Hemen hirukotea helmugaratzen. Oiana Kortazar, atzeko kalera sartzen, Biel Rafols, berari grabatzen. Boga inguruan Oiana Kortazar, Elgetarra, Salomon Etxeko Elgetarra, hirugarrengoz irabaziko du aurten Oiana Kortazarrek lasterketa hau. Ea txalo bero batekin jasotzen dugun Oiana Oñatiko Foruen plaza honetan. Oiana Kortazar bertan dugu, bertan dugu. Gerroa, Oianakin. Hogeigarren urte hurren honetan, emakumezkoen lehenengo zelkatua, Elgetatik etorria, 5. dortsalarekin, Oiana Kortazar! 3. Oiana Kortazar garaile, hemen Oñatiko Foruen enparantza honetan. Oie Rosa, urrengo. Lasterketa asko gogortu du eguraldiak eta zoruak, irristakor, lokatza. Beraz, kaixo Oiana, aurrena zorionak, 3. aldiz, Oñatiko Foruen plaza honetan, lehenengo sartzen. Zenbuzko parajea aurkitu dezue, zorua irristakor, pentsatzen dut, eta lokatza lepoaino. Bai, alazi izan da, bai, lokatza asko egon da, oso irristakor egon da, kresterizko oso irristakor, baina eguraldiz espero baino beto. Nik eurixakin kontatzen eban, eta hau izango euritik esaitxia. Ordan balde hortatik gustora, nire sentazioak onak izan dira, esan beharra daukat nahiko suabe eta lasai bajatu naizela, edo kreko zonak zeuan garizkoan, baina orokorrean jeitxirak prekauzio handiz hartu ditut, ipurdiko bat beste hartzia ezinbestekoa esan, baina
Baina, bueno, gustora, indartzu sentidu naiz gorut, eta gero korrikaitxeko bezalako tramotan, txukun zeuden tramotan oso ondo baitxa, así que pozik. Zorionak, Oiana, 3. zeure izena hemen Aloñako igoera honetan. Eta aurten, 20. izanikan, ala eta poziago. Bai, ni pozik nago, eta bueno, eskerrik asko danoi antolakuntzakoi, voluntarixuei, eta herritxar danoi, eta animatzen egon zaten danoi. Eskerrik asko zuri, eman duzun espektakularen gatik. Eskerrik asko. Oiek, Oiana Kortazarren hitzak. Eta emakumezkoetan podiuna osatzeko beste bi neskatxa falta zaizkigu. Emakumezkoen sailkapena osatzeko beste bi. Eta ez dakit. Nahiko nuke ba, Ainara Uribarri, oñatiarra izango balitz, urrengo. Dagoeneko 70 lasterkari sartu dira. Txalo bero bat. Aitor. Oñatiarra sartu zaigu, helmugara. Aitor Urizar. Mutil gogorra, lasterketa gogorra. Gogoratu Aitor Urizarrek ostiralean vertikalare egin zuela, Ostiralean vertikala eta gaur Aloñako igoera. Zorionak Imanol, zeurieri, gaurkoan lasterketa bukatzea ez da makala, edonork ezingo luke egin. Eta imaginetan Ainara Uribarri, imaginetan eroski inguru horretan, beraz, Ainara Uribarri izango dugu. Emakumezkoetan bigarren sailkatu bezala. Zorigaitzik ezean, Ainara Uribarri beteko du bigarren maila hori emakumezkoen sailkapenean. Oiana Zubillaga zetorren 3. Imaginetan oñatiarra dugu, Brooks etxeko Ainara Uribarri, atzeko kalen sartzen. Tartea bazegoen, Ainara Uribarriren alde, azkeneko neurtutako puntuan. Irati Azkargorta ere hortzen. Oiana Zubillaga, bigarren sailkatua lasterketan emakumezkoen bigarren maila hori, bigarren podiuneko bigarren maila hori, Oiana Zubillaga. Beraz, urrena, 3. hori osatzeko, Ainara Uribarri beharko luke. Atzeko kalen, bertan dugu, eta Deabrua Oñatiarraren zain. Deabrua Oñatiarraren zain dugu. Jaso ezagon Oñatiarra, Ainara Uribarri. Jaso ezagon txalo ero batekin. 3. sailkatua emakumezkoen sailkapenean. Ainara Uribarri, Brooks taldeko lasterkaria. Txalo ero bat Ainara. Zorionak. Beraz, podiuna osatua dago. Gizakume eta emakumezkoetan.
Arnaz pixkat hartzen utziko diot Ainarari eta hitzen bat edo beste kenduko diot. Izarretan zotako plazara gagoan, bideak doinuak dara matzagu kolkoan. Gogoratu emakumezkoetan Oiana Kortazar, Oiana Zubillaga eta Ainara Uribarri izan direla aurreneko hiruak, beraz, hoiek osatzen dute podiuna. Hemen daukat, hirugarren sailkatua, Oñatiarra, Ainara Uribarri, gaurkoan etxean eta hirugarren postua. Ze sentitzen duzu momentu honetan, eta hor Oñatiko malda horietan zer berotasuna eta zer nabari izan duzu lasterkariei emandako berotasun hori zalegoak. Gisa esan oso gustora. Netzat giro perfecto guen, karrerako, lokatzi igual darri, bajadan batez be. Baina, bueno, guztua sentiu naiz hasieratik eta saiatu naiz bigarren posto mantenketa, baina, bueno, bera hobia izan da bera eta Oianak irabazi hasta azkenean. Baina, bueno, guztua oso pozik egiz esan etxeko berotasuna eskerketan da. Lehenengo aldiz podiunean Aloñako igoeran, ez da? Ez, oin 3 urte behinen podium, 3. Oso ondo, orduan bigarrengo aldiz, 3. postua lortuta, ea datorren urtean bigarrena edo lehenengo postua lortzerik daukazun. A ber, saia gonga, baina, bueno, saiatuko ga. Eskerrik asko zure hitzengatikan eta disfrutatu gaurko egunaz. Eskerrik asko zuei. Hoiek, Ainara Uribarriren hitzak. Momentuz, 85 lasterkari sartuak dira. Emakumeko sailkapenean, aurreneko 3 bakarrik sartuak dira. Oso ondo koldo. Oñatiarrak ere hemen helmugaratzen. Oso ondo Martin, aupa Xavier. Bajaya cumplida, ¿no, chaval? Seguro. Jota datoz lasterkariak. Laugarren sailkatua, Legazpiatik, Lara Estebanez. Oso ondo Lara, zorionak. Lasterkariak iristen ari dira, aratzere bai. Momentuz neskatan 4 sartu dira. Oiana Kortazar, Oiana Zubillaga, Ainara Uribarri eta Lara Estebanez, Legazpiarra. Gogoratu, lasterketa honen sari banaketa ordubiak 4 gutxitan izango dela. Ordubiak 4 gutxitan ekingo diogu sari banaketari. Aloñako igoerako kide izan den Asier Sagastizabal Sagasen omenez
ekitaldi egongo da, omenaldi bat, sari banaketen ostean. Beraz, antolakuntzatik gonbitea, Sagasen omenaldia ikusteko. Txalo bero bat, Jon eta Jon. Belaunak ikusi, urratuta. Belaunak urratuta lasterkeria helmugaratzen. Gaurkoan zutik egotea, etzen makala, kalde horretan. Mikel Uribe Etxeberria, Oñatiarra ere, helmugaratzen. Txalo bero bat, Mikeli. Oso ondo, Mikel. Astiro, iristen joango dira lasterkariak. Momentuz emakumezkoetan top laua daukagu, 5. falta. Oso ondo nora, 5. emakumea helmugaratzen, dagoeneko top bosta badaukagu emakumezkoen sailkapenean. Ainhoa Intxausti izan hori, aurrekoa Nora Narbaiza. Bakar daudea sentitzean, alboan egongo naizela jakin. Bide laguna izango naiz, azken eguneko egun sentira arte. Denbora asko pasada biontzat, baina jada betirako nauzu. Inoiz ez zara bakarrik egongo, inoiz ez zaude bakarrik, izurekin nauzu. Zoriona Julen, ez duk makala egin gaur. Aloñako 20. urte hurren honetan lasterketa bukatzen. Berregin bat sentitzean, jakin ez dizu balautxik egingo. Horatzen momenturak, horatu hau dela gure herria. Bai orain betirako naiz, oso urrun joan arren. Zorionak Iban. Txalo bero bat lasterkariei. Lasku ere, helmugaratzen, Alaba ondoan duela. Gora keinu eginaz. Oso ondo hasi.
zaude bakarrik izurekin hauzu guadi horrebelde Oso ondo, Andoni ere helmugaratzen, beste bi lasterkari hemen foruen plazara sartzen. Aupa Asier, Ekain ere bai, helmugaratzen. Ander, Oierrereko joka, min hartu du sobrare. Raoseko Jon, helmugaratzen. Hau da, lasterkarien errosarioa. Oso ondoeneko helburua bete eta behintzet. Lasterketa hasi eta bukatu, ez da helburu makala. Oso ondo Manes. Txalo bero bat, beste 3 lasterkari. Ibai, Jon, helmugaratzen. Gaurkoan nahiko lagun izan dugu eguraldia, esperantza beste bat zan, esperantza euria egingo ote zuen eta are eta maldarragoa izango litzateke lasterketa honen ibilbidea. Mikel ere helmugaratzen. Lan politia Mikel, zorionak. Irati Azkargorta emakumezkoetan gertu beharko luke. Garazia Basolo sartu da. Oso ondo, Patxi. Beste 2 lasterkari, seme alabak hartuta, Benjamin eta Oier, helmugaratzen. Oso ondo Gorka, zorionak. Berrenda, 81 dortsalarekin, Andoni.
neke arpegiarekin. Hementxe dator Irati Azkargorta. Zorionak Irati! Seigarrena. Azken lasterkaria emakumezkoetan Irati Azkargorta Iturmendiarra izan da. Beraz, poliki, badoa, Aloñako 20. edizio hau helmugaratzen. Zorionak Adirane, lasterketa polita. Urretxuarrak bete du lasterketa. Adirane, Urretxuala, lasterketa lehenengo aldiz egin dezu. Ibilbidea eta afizioa zemuz portatu dira. Ikaragarri ondo, oso guztua ibili naiz, traiektu gutxi zehar, tokatzare bat zeon da zaitasunak ondie, baina oso guztua. Egualdik lagundu do, antolakuntza, primerakoa, izugarri ditutzait, lehenengo aldi izateko, eta txalotzeko, zoriona da honen. Eskerrik asko zuri eta disfrutatu egunaz, helburua beteta. Eskerrik asko. Hori, Adiranen hitzak, Urretxuarraren hitzak, hemen lasterkari guztiek goraipatzen dutena, beti antolakuntza eta ibilbidea. Ibilbidea eta antolakuntza beti goraipatzen dute lasterkariek. Hortik dator, 176 dortxal lortzeko 1000 pertsonak eman zuten izena, horti dago lasterketa honen oihartzuna. Eta azkeneko urtetan pixu handia hartu du lasterketa honek lasterkerien artean. Lasterkari batzuk ikusten duzuen bezala bastoiekin egin dute, gaurkoan zuti egotea espaizan makala, Iñaki? Zutik mantentzea hor goikalde horretan, etzen makala. Hau paion. Dagoeneko 140 lasterkari sartu dira. 140 lasterkari sartu dira hemen Foruen plaza honetan. Zorionak, Alfonso. Oñatiarrak ere bai. Jokin Manzizido 107. dortxalarekin, zoriona Jokin. Laukotea, Mikel, laukotean. Gogoratu, lasterketa honek 22,6 kilometroko ibilbidea duela eta 1878 metrotako desnibel positiboa. Beraz, ez da lan makala izaten, kresterioa konstutan izan da, arkaitzetan desente metro ibili behar dute, eta gaurkoan iristakor, lokatza lepoaino, hauxe da, Aloña, deabrua eta deabrukeriak egiten dituen lasterketa berezia.
Aitzole bai, bi lasterkari gehiago. Eta emakumezkotan, Oñatiar bakarra momentuz helmugaratu da. Ea ba, urrengo emakumezko Oñatiarra nor den. Azkeneko puntuan, Mai Altzela izen bigarren emakumezko Oñatiarra. Oso ondo naitz, haupa Ibon, lasterketa bikaina. Ibon Kortabarria helmugaratzen. Oso ondo ane. Ausartuko gara uda hontan, neguzki batekin esan dizun. Ez zinelatan motuko. Beste lasterkari bat helmugaratzen. Semea eskuan duela. Hortxe ba, zorionak. Ikusten den bezala Sira behar izan da. Oraindikan korrikalariren batek edo beste soinean darama. Sira oso haize itzela omentzeon, kresterioan. Haize itzela, lainoa, irudikatu dugu hemen arkupetako pantalla erraldoi honetan. Sari banaketa ordubiak laurden gutxitan, Sari banaketa ordubiak laurden gutxitan. Gauerdian zelai bakarti bat, herriaren mugarrian, zurrumurru batek apurtzen du, haraneko isila, aingerua. Dagoeneko emakumezkoetan 10 sartu dira. Tik zirika, honena galdu nahi ez badek, ezin gaitu kerretira, besoak zabalik, ezea zalean adrenalina zainetan. Ana Pujol, helmugaratzen, Kataluniatarra. Begi hori, zenbat gustatzen zaidan, besoak zabalik, ezea zalean adrenalina zainetan. Ikusten duzuen bezala, Sirak soinean dituztela lasterkariak. Suzko erroberak bihurtzen gara. Mesedez, baina atzera sartu, lasterkariak justuan bai datoz asko eta asko. Lasterkariak justuan datoz, eta mesedez atzera justuan datoz lasterkariak, eta hemen lekua behar dute. Arauak altxi baino lehen, zuzena okerra zuzen, hemen ez da inor libratzen. Noizean behin, besoak zabalik, aizea zalean adrenalina zainetan. Kin bazenu zure bihurri epegi hori, zenbat gustatzen zaidan, besoak zabalik. 312 dortxala, etor dadila neuregana, hemen 312 dortxala, zerbait galdu du eta gaizka helmugaratzen bere alabatxoarekin.
Gaizka 69, Aiarra etor dadila nere ondora, mesedez. Gaizka 69, 312 dortsala. Gaizka 69, helmugara mesedez. Ekain, helmugaratzen. Beste emakumezko bat helmugaratzen. Zorionak, behar jondaizula. Gaizka 69, 312 dortsala. Zatoz neure gana, hemen helmuga puntu honetara. Eta badator, Iñaki Bikuña, Oñatiarra helmugaratzen. Oso ondo, Iñaki. Dorsal 312, 312 dortsala. Zatoz neure gana. Es el tato otra vez. Malakia remixer, ya. Zenbat lagun, zenbat gau, zenbat negar, zenbat Jon Odriozolare, helmugaratzen, txalo bero bat, Joni. Zenbat lagun, zenbat gau, zenbat negar, zenbat min, zenbat malko de gratis. Zenbatetan ibilizaren iratzetik, eta zenbatetan ibilina zure bila, eta zenbatetan ibilizaren iratzetik, eta zenbatetan ibilina zure bila. Gazte zoruak gu ezartu eredu, sekula taberna tardu txikiak, etxe peda gure txia, puntuak beti ordaindu. Gaizka 69, Gaizka 69, Aiarra 312 dortsala. Zatoz helmuga puntu honetara. Gaizka, zatoz helmuga puntu honetara, mesedez. Zeure sobre bat aurkitu dute. Zeure izena daraman sobre bat. Zorionak. Lan ederra, Pablo. ¿Qué tal ha ido la carrera, el circuito, la afición? ¿Qué tal se han portado? Espectacular, espectacular. Una pasada. Estaba precioso. Un día para correr, barro, que es lo que nos gusta aquí en Euskadi. Y la afición, lo mejor de la carrera. Muchas gracias por tus palabras. Eskerrik asko, Gaizka, eta disfrutatu. Gaizka 69, 312 dorsala, zatoz neure gana, mesedez. Oso klaru ez, ez dakit nire bila zazen, zure berrizeia ez di oso klaruek, oso klaru ez, eta zer, gauzen beste realitate, ez da ezer, noizbaitzen ezkertuko te, baina ni normal hartuko ze, ez aidazu zen, ez dakit plegin ala behingo serioa zen, bizitza honek mozua jokozte. Baina ni normal hartuko ze, ez aidazu zen, ez dakit plegin ala behingo serioa zen, bizitza honek mozua jokozte. Nire itzazora itzuli naiz, bidaian joateko aurrera, taiz
Ezkutatu dudan kemena berreskuratzera korapilatutako eskua minak zuri beltzean urtantak nire gorputzean euririk ez denean gurutzatutako beldurrak zubiak bihotzean urgazabegietan negarra errekala Oso ondo, Igor. Lasterketa ona. Lasterkariei utzi lekua hor mesedez, atzera. Zoazte atzera mesedez, lasterkariei lekua utzi. Hor ezin da egon. Geroz eta justuago datoz lasterkariak. Mesedez, baila atzera, zoazte baila atzera. Baila atzeraino, venga Xabi. Baila atzeraino, hemen ezin da egon. Hemen ezin da egon. Lasterkaria justuan datoz, beraz hemen ezin da egon. Oso ondo egoit. Bidaien joateko Ireki mesedez, pixkat atzera, lasterkaria justuan datoz eta atzera joan, lekua utzi hemen lasterkariei. Hau paunaz! Dagoeneko, 3 ordu eta 18 minutu lasterketari ekin zaionetik. Iristeko epea edo muga, 4 ordu eta 15 minututakoa da. Beraz, ordu bete nazpi, dagoeneko lasterketan iristeko. Ia orain sartzen direnak, gehientsuenak helburu lasterketa bukatzea izaten dute, justuan etorriko dira, gehientsuena behintzat. Txalo bero bat, Josu Odriozola, helburua beteta. Hori ere Sagasi gora begiratu azomenez. Oso ondo Imanol Lamarkel.
Laurogeita hamarreko bibala, ibilbide gaiztotuan. Akorde bat, Urrengo emakumezko auzoa, txalo bero bat. Oso ondo Julen. Lasterkari asko sartua diraia dagoeneko. Ea bukatze maila altua duen lasterketa gaurkoan. Momentuz, informazio ofizialen arabera ez da minik egon, betiko ohikoak erorketak eta, baina nabarmenik ez da zauriturik egon. Zauri nabarmendunik ez da egon, beraz, zorioneko gaude 20. edizio honetan. Helburu nagusietako bat hoize izaten da. Oso ondo Imanol. Aupa Mark. Poliki badatoz. Urrengo lasterkari hau. Oñatiarra, Maili Altzelai. Maili Altzelai, Oñatiarra helmugaratzen. Hori bigarren Oñatiarra emakumezkoen sailkapenean. Zein gertu gauden, sentitzen alden, amaiurre. Hori diote, maikorrin ere, mugalari hoiek. Mendikate honek lotuta, zure zaurian irea da, ta kantu hau biona. Txoria mugaren bestalde. Jantzia dute doinu dotorez gaztelu gatxe. Testani dute larrumpera ere kantu lirainez. Mendikate honek lotuta, zure zauria